Mila bederatziehun eta hogeita hamaseian suetena sinatu zen Kalamuako frontean. Egu berri bazkarian, maiberean eseri ziren ordurartean, elkarren aurka zeudenak, elkarren aurka zeudenak. Inork ezin zuen jakin, biharamunean San Esteban txegunez gerra berpiztuko zela. Haietariko eundaka lubakietan hilko ziren ez ustean, hasitako erasoaldi bortitzean, erasoaldi bortitzean. Zeri buruz egingo zuten hitz, euskaraz egingo zuten. Nafarroa eta Bizkaia aldeko gazteek zertan egingo zuten haiek bat, zertan egingo zuten bat. Behar ditugu orain, isilaldi osteko lehenengo hitz horiek, hitzaulak lotxatiak, jakin badakigun arren, ez zutela izan indarrik, ez zirela izan gai, gerra hura gelditzeko, gerra hura gelditzeko.